Hamaikatxo gora bera bizi ostean gaur amaituko da gailurra ekstrem. Pirinioetara bueltatuko gara, Anetora, bertako gailurri garaienera igotzeko asmotan. Bai badakiztu nun gauden. Non gaude? Anetoko glaziarren, Pirinioetako handinetako bat. Botella, gautxe horre! Bide lagun, surf munduan historia egiten ari den kirolari handi bat izango dugu, Hasi Muniain. Lainoa sartu da, eta ez da, 15 metro ikusten. Belaino puta hostia honekin, estaltzen dek, eta ez dena okerrenak imaginatizkit. Bere helburu ez, iaz izandako istripu larriaz, honetaz eta hartaz jardungo dugu, umorea eta irrifarrea galdu gabe. Timpanoa errekuperatu, no? Era, timpanoa errekuperatu ben. Baina dena ez da farrea izango, oimendian ez ustekoak gerta daitezke, eta alakoak ere suertatuko zaizkigu. Orain elurra hasi du. Tontorretik zema eta gertuago, baldintzak, gero eta kaskarrago. Ba, etxia grazi puta egin horria. Hoi enaugonak kudeatzen. Anetoren atariko Mahomaren pasabidean gainera, gorriak biziko ditugu. Kontu handiarekin ibili behar da, beste impresio bat ezentekoa egiten duelako. Etzegiat, ez diat garbi ikusten. Etzegiat, eske, kauin dio, ni bertigo puta hostia bek eta... Lortuko aldugu Pirinioetako kaina zapaltzea? Za, Beti behan du. etzegiat, nahi geho beti esantzia de Muniain, ire forti azte puntualidadia, baina iriare zitsuraz. Zarauztarroekin beti behan du. Ze hostia ibilia ez. Haze bitu lido. Nire, nitxe, Ire bai, ibilia izan, Kontako jat. Ondoa ekstrem. Ondoa estreme amantziak. Bai, ez da? Ondoa jota urazalea bultan. Eizen ebiltzala iz. Eizen ez, baina eskandula hau zegat, zematik hor kamala garra zegatela. Zakurrekin ez da? Ala, pasiako gehiago ditu, baina... Vale, mendiako goz. Gotxu. Munduko olaturik handienaren bila jarraitzen du Hasi Muniainek. Duela urte batzuk, uin erraldoien izan hasi zen munduan zehar. Los Angelesen banatzen diren Big Wave Saguar sarietan 5 izendapen jaso ditu, eta olatu erraldoien zirkuituko hainbat probatan ere finalista izan da. Mendizimuz konpontzaiz. Bueno, enauk oso jaiua, baina... Ibilitako, ez da gare. Ibilitakoa, bai, txikitan daula eta beti mendia amatez itxe, baina tiruak ulatatik atazitzako, ni itxasun amaitu nindak. Itxasor, ez da? Ba, baina ez noguak indare sali izango aiz. Ja, ibiltzena, gaina base gator, así que igual eman ingo jo, nitxabilen ere honen nien, baina bazpan, sartu. Eman ingo jo, beka ba. Vale? Atire baina niek. Vale, ni maleta sartukoik, beka. Karre. Iasi, sartuek, 20 egun Cancunean juteko poltza, Ba, neskako hoxe esantzia, geho behi esate ziotela, baina nire motzen aukela gehatzen. Sartu jo. Zera bai? 3.500 metro igoko jak, analdapeon berdik? Nun baita? Izan goituk, 25 urte, Ibili ez olako izela? baten jotzez naizela. No jodas. Bera, Hasi berralde ja. Unetorri jakiteko erraztasuna, zekak. Horrekin frenatu berkoek. Eta... Eta atzeaka ezaijun. Aurreka bakarrik? Bai. Ezke hoi ez teko izko patina. Hoi beste surfeko kontzeptu lantzeko patinaek. Hiri ez dit izango jartzeko, har beste sorbalda ateako ekin. Ez, hor, ez zeka problemik hor. Bai? Horrekin botako nauk, seguru. Bera. Erabili berpizkan, frenada bestela. Katu zazpi bizitza, omentzazkatek. Bai, izema gaztatu dituk. Munien dozen erdi bat gaztatu xik. Dozen erdi bat? Da, gutxi izango dituk. Da, gutxi. Gutxi. Ni belartxarra nauk. Belartxarra. Ni azalea, teatzen hau beti. Bueno, martxe golde basi. Venga, ba. Venga, gozen. Benazkea, 5 bat ordu zeuzkau. Aha, ados. Nahiko kontu izateko denbora bazekau. Enbalatu ideke. Donostin aberie bat inoan. Nazareten, ebai. Alaek. Aurten ebai, eta ja, de pixkat Hasi Muniain, bai. Uretan zabilek eta eskapa indik, eta ja kontua galduta, bai. Zertan da. Esate bateko Nazareteko lehen urteko hori hanse gertatu zen? Han gainero izitzaian eta hori, urmasadan goiti beraz itxatorrena zeitun proiektatu zitzen bera. Eta bapaten sartu izanak eta estanda horrek
intzitxean timpanoa talertu, bizkarrezurra eta kriston krakatekoa entzun nin eta sentitu nin goiti bera. Eta hori trajiare lertu zitxean, igerian gitxabestin, eta horre baki izesatiken jarri berdekela olatu hartu alizateko, jarri berdeko olatua apurtzeiken tokian, esposizion, alegila, arriskun. Eta hortxe jarri nindun, eta saiatu nindun batea sartzen, enin hartu, eta bueltardi hemen ninen, bestiak irentzin zitxean. Huat esatek, enau libratzen, gainea esatorre, momentu hori, hor ze pasatzea burut, hortan. Eta hor, hainbesteko presillo astinduen, turbulentzi horien, violentzi estremo hori, iraupena, konstientzia, ia galduta nitxekan, tinbanoketa larduta erdi jundan nitxon, nitxekin ez nuntzitxon goia eta nun azala, urazala. Galduta erabat, kokapena eta norabidea. Claro, hor galdu itendek. Eta orduan, zentzu hortan, niban nitxekin ze puntutan joan nitxeskan nire zentzuak operatibo. Eta urazalea eta ninduanean demoraldi luze batez, ustenian ninduala aterako, zanin, nik benetan esango jat. Nik pentsatzen nien amaiera goala, eta esaten nien, hemen aukera bakarra, honi aurre egin alizateko, dek protokolua segi, eta bernoaino aguantatzea dakaken protokolua. Ja, pentsatze ban, beria bukatuek. Bai, ala pentsatzen, Bai, Eta hori barneratuanen ze zentzazio, Akabo, iria bukatu dek. Ostia, izorro eta zirak gauza beka aitortzia, baina lasaitua. Timpanoa errekuperatu nuen? Bai. Bai, ez da, era? Timpanoa errekuperatu nuen? Hori sartu zen. Hau dekin usentia. Gaina, konbertsazioa eratzutera zino, eta gero, koña sartu, basilia sartu. Juan esan berko nik zaustar txorua, eta hijito cabrón jaulako. Sartu iak, Sartu iak. Ikusi, zaustarrak sartu iak, baina gero keinu politatea ekarriko. Hori zetorri nau. Abai? Aneto hori zigoko jau, zer iritzen zai. Ondo iritzen zai. Oso ondo. Hainbeste eskapata gero, eta hainbeste momentu on eta gordin da gero, handik gane bizi-biziago, olatu handik gane biltzeko. Bai, urrengo urtean, are fuerteago bueltatu nahi. Mapa kolori hartzen azten dekenean, predizio mapa iragartzen azten dekenean itxasaldia gertu dala. Ja, animalia pizten azten dek. Ja, buruak ez zibale jo. Oidek. Bai, etzekia, netokila antzeo. Nik itxasoko deia deitzezio baten. Zeko, olatu ezpien, muturreko egoera baten egotiadek, bulegon jendaz kontat egun bat bezala, bai. Egun txar bat bulegon hori gaukileat, bai. Beste behin hemen, Beste behin hemen. Así, gozi baldekak. Bapo jandeiz, baina, bai. Bai, ez da? Gauzatzen hasi ja. Gatuko algar, zerbizatea. Baina baldakiz, antiago horiekin eta itxura horrekin, etxeak irutzen sartzen utziko jekenik. Bai, baldakiz emateke, egiten esate, ze itxura haukaken, ia esmatzeken. Pornostar? Bai, jauna, esan dilen hori, bai. Porno aktoria emateka, antiago... Neskaik endu zizka betaurrego eta jantzi hor dugu esan dut, baina pintas de fucker. Egon ibonen agertuatutakon bat zehaz esan. Itxura penagarretia dukat, penagarretia, Egon ikusiko jo, igual alaba orkestuko zia, ikusiko Atea txeketa! Jep! Apai, aitzol. Xian, urte askoan, motel. Lazarra. Ia izordun gure arduradun. Ike banberkoizkeo kasalpenak ez bana bultatzen ere, Andriai. Oidek. Atzaleo, aitzol, esku argi, Ostia, Zazket, hala gore. Gure eskutan bai, baina gizon honen, eta beste norbaiten eskutan, bai, ezta? Hori da, Josu etorriko da. Hiru erregeen mailan eta perdidon bezala, Aitzol Doiartzabal izango da gure gidaria. Berarekin batera, Josu Linaza ere etorriko da gaur. Geroago batuko gara berarekin. Alturak
bildurra ematen dik, edo impresioa sortzen dik alturak. Juju esateina gaurko gazte jendean, juju ematezia horrek, Bai? Bai, alturei batziot, urezko aldimae gorma ez, baina beltu da, bai, emanitezia. Amildegi txarri bat zeuke hau? Bai, Aitzol? bai, Mahomako pauso pasadizo nor badauko amildegia eroriezkeo aio. Erorizkeo, aio. Bai, egiatzen da tontorretik 20 metrorat, Bai. eta da azken pasadizen barrena tontorra zapalduara izateko. Vale. Eta da 15 metroko istugune bat, Bai. hola, metro bat, metro terdi asko jota, bi aldetara erorketa hundiakin. Erorketa handia zen bada. Amildegi, ez da? Metro tardin lau hanketa sartzea ditu, basatzea ditu, gabitzea ditu. Zer da? Hortxe. Zelaia ordeka edo gorazko. Bidean. Zelaia, horizontala. Vale. Eta helduleku paseuzke hau? Udaran bai, harria izatea, baina hain estaletan goa elurrakin. Vale, eta nola pasa behar dugu? Soka pioletakin, krampoiekin, da soka jarriko dugu area lotzeko. Vale, alegia jogaituk, hasita biok, zuetako Hori da, banakin, seguru gogozetea. Kotxea benazken utzi eta Renklusako aterpera igoko gara. Hanlo egin eta bihar abiatuko gara gailurrerantz, ohiko bidetik. Hoi Portillon eta Anetoko glaziarrak zeharkatu ondoren, Koronaz lepoan gailurreko bidea hartuko dugu. Gero, Mahomaren pasabidea ertz vertikal ezagunari aurre egin beharko diogu. Ze plan daukagu, gorko? Orduan, jaket txikonekin gogokin gatitzen, tenagan baina gara idiat. Bai? Bai. Ahora. Aitu eta lo lunik berdia. Ni honekin Kali, itxean, ona. Ordu ni lo zenekin inberdit. Ni garekin. Baina zanakau, kanpin denda bat? Bai, Kanpin denda baten lauroken berdia ulo? bai. Eguraldia? Euraldia hortxe. Prezipitaziorik ez? Arratsalderako iragarri eta daude. Bi arratsalderako. Bai. Eta gainera, prestatuta etorri ala ez, itxuraz? Botak eta krampoiak. Itxuraz ez, baina maleta handia ekarri traste pila batekin. Bai? Bai, balioko zoze ustez ekarri itela. Beta horrekok ez? Hauekin egontzen ez utzi, Bueno. Honekin baldak izan bat, 6 itxura hartzei jok. Jarri. Ja Zetan geratzen hori dira. gozorra igutzen. Surfero altxune. Porno aktori emate. Prestatuko algea? Bai. Motxilak prestatu eta bagoaz Renklusako aterperantz. Eguraldia lagun, arratsalde lasai eta eguzkitsua gelditu zaigu. Goimendiko parajeekin gozatzen eta kontu kontari goaz, inolako presari gabe. Bai, badakiztu enun gauden. Non gaude, Anetoko glaziarren, Pirinioetako handinetako bat. Pixka bat kezkaten hazitan hau, eguraldiakin, Bai, belaino puta hostia honekin, estaltzen dek, eta ez dena okerrenak imaginatzizkin. Zursia noiz hazitzen hasi? Probatu 12 urtekin, eta 13 ja buru belarri nitxon. Zizan, nola, bitozkada bat, hau dekneria. Probatu ninen, bai, desde luego. Lehenbiziko latun ja zutikan, eta esaten nien, Lehenbiziko gunen? Bai, eta nituan jonki utz bat patinetiakin maite mindutan itxon, eta gaztetan hoxe nin. Nire ametxauan patinataz bizitzia. Gero surfa probatu eta gu aparkatzen hasi nindun, Bai. porlaneko kolpek, gero surfak ordaindu bertizkialako. Bai, ha? Bai. Surfete bizitzia baldo. Hemen. Zailak erantzuna, ze azkenen zerdek bizitzia. Osa, ire aspirazioa baldin baituk, etxe bizitza bat eosteko eta famili bat osatzeko, eta hortikan, gastu guztik hortik asumitzeko finantziak eta lortzi ez tegerresa. Claro. Hiri krisiak esate bateako, kolpa handia mantzian, ezta? Ni astin dintzitxan, ze izane krisia aliatu aurretikan ni kamiona erozinen. Bai. Jo, garai hartan, bitu zan nola dituken gauzak, porque garai hartan jendia jartzen zitzen, munien burua juntzakok, oain kamiona eosik. Eta han hipotekatu ninduen, da bitu nola izan dian gauza, ze adreiluan hipotekatu janak eman dik kolpia. Claro. Eta ez kamionarekin hipotekatu janak. Ni beti esateat, surfak eskainiko iken inungo dudaikan gabe, dek aukera bat, kultura desberdinak ezautzeko, paraje desberdinak, eta hainbat olatutaz gozatzeko aukera, eta, bueno, ametxetako bizitza bat bizitzeko aukera, ezta? Ni beti esateit, ni aberatxaen aukingo Patrikan, baina oso aberatxan hau esperientzita. Esperientzitan, ez da? Ez ban hau aberatxena. Hire lehentasun bat eta bakarra olatua dek. Hori dek. Beldurra pasatzaldek. Beldurra. Beldurrakin ezin dek itxasoa sartu, baina errespetua sekula zintzako galdu, itxasoai. Pentsatu aldek uretatik atera, bai, arazo handi batetik, eta esan, bueno, bukatuek, gehiago ez. Gehiagoen ausartuko. Edo ez. Ez, adibidez istripura izan inen, Bai?
hau ez diat saldu. Baina, karo, ezke ospitalea mantzitxaten eta kristondiak azterketa eskasen zitzateten. Bai, eta ez zitzaten antzeman, zatinpanua zulautan itxegela. Kriston tripako minak itxeskan, ez zitzaten konprobatu, ez da hemorragia interneko itxekan. Eta, bueno, hoie detektatu esan eta bar, bulta eman itxonean, urrengo gunen ureta bultatu nire. Urrengo gunen. Nazaretea. Urrengo gunen, Tinpanua eta hauzitan itxeskan, baina nintxekin ez zarre. Txoke terapia, ez da? Alegia. Bai, terapia txoke. Ni nahi nian ikusi, olako olatu bat gaina datorki dela, haber ze informazio askatzen subkonstientek. Eta goatzen hau, iluntzen zartu ginduala, ilundu horretik, eta harrapatu genin bat, eta olatuak irentzi intzitxean. Urrengo egunen, berriz? Bai. Eta kriston pintxazua belarrin da zea, eta baina oso ondo, beti bezala ikusi ninduen. Hotz eta esan ninde puta madre. Haze osatu gara, hostia. Hoxe, zakara polita, ordu txikia beten etortziak. Txikia la hondi, ontxe euskila eskutatzen ziak, ja, mendiatzen laster. Hose parajek, buah. Nola ustean bloke osoa, Zer? Klonk. Nola erortzean, ez da? Somos utiliak. Zema falta Gutxi, ja, ordu erdi eskaz. Ordu erdi eskaz. Zema metro taldeatu behar da, Itzol? 2000 arraunea, Rafael. Hemen maldatxoa zaok, Batzeok. Maldatxoa zaok. Hau neguko bideadek. Hau neguko bideadek. Bai. Eta udan zerratik ezin dek hemendik etorri, Itzol. Oso malkarra, harri sueltoa, leku txarra, oina elurrez estalita, praktikable badek. Ederki. Badagizu ezemat argi falta den? Euskila noiz hartuko den? Batziek. Ez egiat, bihatzak esentzizkoa sartu azmin, mendila tapatu ziak. Ike, sistema hori erabiltzen dek. Nio, erabiltzeit. Badakik sistema hori? Ez. Ia, bihatzan araberadek. Euskila eta, kasu honetan, mendila edo itxason, hortzimugan, arten dauden bihatz kopurua, bihatz bakoitzeko ordula ordena. Bida. Ordun. Horri getzez eskak, bera, Ateatzaldiok. 3 minutu. Bai, buelta bertan ibilikoek. Bega, abante, aliatu merdi hondik, Ega. Aiga. Zer menu daukan, itzolek. Iluntzea gainean da, eta pausua bizkortu beharrean gara Renklusara ilundu aurretik iritsi nahi baldin badugu. Aterpea itxita dago, eta Itzolen kanpindendan egingo dugulo. Gaua atxeden hartu eta gorputza altuerara oitzeko aprobetxatuko dugu. Bihar goizo, gailurrerantz abiatu aurretik. Hostia, temperatura bera lori indik, Freskatu indu. Oantxe ja, atzaparrak, hasi nauk, sensibilitatea galtzen. La Renklusa, 2140 metro. Oidek. Igileno zer esan duk, hori txita daola, ez da? Igual itxita gozala. Zego, lehemailen den da bota? Lasaiatu goio, ja. Linterna bat zezkau. Zenbaten da duzkoak? Bagarra. Bai. Aitu eta Josu? Josu gero iluntzen etorriko eta behar egarriko ipentzago. Bai? Bai. Bueno. Beste kontu da zimar dugu, ura urtu ingo aldeu. Bai. Elurra urtu? Elurra urtu beharko jo eateko eta. Bale. Hornillo egin da. Bone, bilatu zaun. Bai, leku abiatu gara, hemen hola lagoia da lekun bat. Ja, guz. Venga, tenda montatu Zuen markatu eta ni segiko izut. Venga, Denda, azkar montatzen bitako izan dut. bai, hau, azken garrasia. Nire pajarito hain nauka. Bega, hemen borma gutxi. Maria montatu, hau alduko jo. Hori bakarrik ez tepa izango, zea. Bai, Hori bakarrik? Hau lauentzako alda? Nola ba? hola xagarriko jo, aizean dizok. Venga. Eta ez alda josi behar lurrai. Lotuko jo bastoiekin.
Bai, Basteekin da pioletakin. uniei sekula loinalde, kanpinten da baten. Bai. Niko ondala urte asko. Zauztarra pijo gaitu, baina hila, hostia. Horrean, no me jodas. Nire lehenbiziko txapelketa danak olako dendetan iten iskin, Bai, Eta presupuesto iketitxon, txoixo Pamplona, Bimbokin, eta hoxe, guan gure dieta. nik osi ere bazaukat, Oan digan, Hau, Himalaian dalako gibitzen ditu, Bai, Olako xe? monokapa, bai, simple, Olako simple. xeak? Bai, oin basteak jarriko izkiau, Lehen entzun dira lauentzako, gualau. Lau kabitu. berantzatu, Motxilak hemen ondo aldezka. bai, geho, barren esaltzen zenek. Normale? Bai, hortxe. Eta hor, 8.000etan da bilen jende gola xebileko eta. Hora bitzitu, bai. Bukalare hemen oruben nahiko laua bilatu dira. Hoi da, baina paeta baten imarra ginen. Eta zuek izate batekako zintzilik horma baten tokatzen dalako eta. Repisan baten obesten, bai. Bai, Frien batekin paetea lotuta, arnesa eta guztizakun. frien bati, Joder. bai. Den da beha, frien batetik zintzilik. Ez, den daipe, zaku esteria, arnesakin, zaku arrunda lotuta. Arnesakin, oza, zintzilik lo. Bai. Arategin txorizo batean bezala. Eta hor loitia baldao. Bueno, zozen, deskansan. Bai, saiatu behire. Bueno, hori ibiltzek, edateko uroi, edo Bai, eta gero... jana itxeko da. Bai, beti entzun izan dit, elurra txarra dala, zuzenen urtuta eatia ba. Bai, bota hartzaio mineralako. Eta hoi ekarrituk, bai, baita. Bai, garrazkoak. Por cierto, Josu non da? Josu, etortzeko azan, 12 galdeako iritsiko eta zara. Eta nori behar dugu? Hemen munien ondo, goxo? Iba, gino gertu. Nik izan hau dira nauke, Aito? Aito? Gino ikatzen neken oitakoa, Zurrunga egitalde. Zurrunga egiten? Bai, gero kontzertu txikile, bai. Beste kontu bat, bihar goizo jaiki beharko dira. Bihar goizen goizola. Zer daukau, 7 bat orduko bidea? Goraka, bai. Gehi beste bost jaisteko gutxinez. Hoik zen makarroi dira? Hau ditu liofilizatuk. Nola esan dek? Liofil. Eski, Itza entzun dit. Itza nola liofiliza uste dekela. Liatu haute, bai, desde luego. Honekin esoko algaituk, pure. With minced beef, osea, buffalo puskak. Bufalo puskak. Jatetxe honetan, asko ditut arratzen. Ja, gero... Hemen denboa jodek, Eta hemen garrantzitsua izate bai, hor bertan botatzeko ura eta hortik jatek. Zatik, hau zikitzen bak, geho tea itek, Bai, hola, dokumentaletan da jendeai... Bai, hola, jendeai bertatik ikusi zio. Bertatik zeutzen. kasuela bagaridek ura iteko. Bezin dez egin du zerrekin. Bestela, aiaiz, tea txampiñoakin jaten, o tea pure patatasekin. Alegia, ura izuri berde korre, ez da? Oidek. Eta kanpon zerretik ari, aiz? Barrun ezin alda. Ez, jende asko hila Bai, gasan asuntoekin. Bai, Bai, Bueno, hau batziek. Alas bate jo. Barrua gota, Txol? Bufaloa honi etzak jatza. A ber, Txakurran pentsa matek eta. Txakurran pentsuan, bai, hoxe etorri zeke. Txakurran pentsua zapore ez da dena, benetan, tio. Uste, nire ezin dikana. Ez. Hau sartu. Barba, goxotasuna. Gure arte. Josu etorria arte baire. Venga, sartuko ala izemen. Ez da zinko jau. Bai. Venga. Oi, abdominalak. Erdin zein, Zeman neurtzen gaitzo. Ni 1,90. Oie, baina makila eukaliptua honek emezela. Ai! Zer? Baldaki zer don hemen. Kriston gazta usatia zio hemen. Bueno, hasi ez zaigu, gabe, ez zaigu. Pam. I eskutik, a ber, Bueno. Eskua norbean Patrika bazmane. A ver, Aitzol,
Hemen zauz, Apa, hotel. ostra, hiru zauzi hemen barruen. Bai. Hirurok, Josu, Zer, haupa, Gabon, bai, zer, aitzon. ondo, Zela, hemen dok gazta usaila eta bestela. Usine, kristona, bai. Ontxe de golpurten jata gata. Eta ilunpetan etorreza? Bai, bueno, bidea ondo dakit, así que problema hori. Goimendiko gida da Josu Linaza. Mendebaldeko Pirinioak ezin hobeto ezagutzen ditu. Eta gaur, aitzolekin batera, espedizioaren ardura bere gain hartuko du. Problema da gaula. Sosketa... Hemen lau lorez gehiago zartzen. Nire kitatorrina daneako. Ni ontxe lunes amabitan, kantxaute, gitxinez, hori, sosketa Kantxaute, gure kantxauta. Ja, sosketa gure. Bat, eta hiru. Zortzi dagoz eta mairu. Ba, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, amabi. Diritoko joko, Ongi etorri, Josu. helduta kalera, joder, ostra. Da ganera barre, afaria deko zue hor. Gaugironakak. Bai, egun hona egiten da, gitxienez kanpoan loiteko gaur problema hori. Bai. Ono. Bakik. Biarrarte. Plazer bat izan duk, izan. Bai, gita zik. Lauperretan gora. Vale, perfecto. Venga. Venga, biarrarte. Bai. Bueno, presta gaude. Bai. Bai? Ze plan Josuan? Ba, ontxe ja argituten dabila apurbet, Portillonera joango gara, Portillon superiorrera. Zerra Portillon ziri ditzi ez, Portillon da glasiarrera dauen paso bat. Hau da Malaetan glasiarra eta gugoa Saneton glasiarrera. Eta batetik bestera pasetako dauen pasu natural bat. Vale, arre zagarrita, Presa, be, krampoiak bai, oidek, gora? Andale bazemok. tipitaka. Venga, guazen. Venga. Zita. Oso gozo. Ilunpetan abiatu gara maldan gora. Ez du, baina gozo pasa dugu gaua. Eta indar berrituta ekin diogu bideari. Zuzen bidean, 6 ordu inguruan jo beharko genuke Anetoko gailurra. Horrentxe ordu erdia, Renklusoako aterpetxetik atera gerena. Eta, hor goilani batzuk ikusten dira. Momentuz badirudi, salbatuko dugula. Baina gero arratsaldean ez dakinik, zer gertatu behar duen. Urratsa zabaltzen, Josu eta Itzol, eta bentxe, Asimunien da biok isil-isilik. Gehiek gitarratu enik, hendi atiatzen. Bai, Bai. gustatu behar ingozaik, Oain igual rolak aldatuko izkit. Igual. Hasi, negatu ala ez, urratsa zabaltzen, no? Aurre hartu zeatek eta utzin zibalt. Sí. Borondate hori izango beta. Egus aldezue, hori, mendi hori. Bai. Hori aldeek esate guana, atzo, piko del alba o... Hoi, anatzen gora gogatzek. Bai, Lehenbiziko argi jotzen nahi joan hor. bai. Alba de aurgeatzen. Goien lehenago, ez da Oidek. orduan. Oidek ekialdeko hormate guzketeatzelen pan, hortxe gotezio. Itzol, zergatik guazti zetak eginez. Asko zerosoagoa dalako joera. Bai, Asko zerosoago. hor ikusten diat mendizale bat, hola, zuzen jarri dek, Eta hortxe zeien Eta antziak. pelan eta jo sartzen. lauak eta jarria ja. helagoaketan, ezinik ez da? Zinen, bastoi gabe eta zuzen aldapan gora. Aurren hasea sartu dela. Hankan aurria, Planta oin aurrea. Oi, azpi guztia, hola, planon. Vale, Elurra biuina baldin bada. Elurra gorra da honen, gemelok ez nekatzeko aldeke jotzea ditugola. gaur ez, ez da? Gorra da honen elurre. Elur gorra da honen, ez da? Bai. Hemen elur jauzia arriskuri zerratik ez da. Hau, iparraldea dalako, ipar paretadek, eta udaberrin, ja, asentautazioak, eta eguzkiretziok asko jotzen. Bestalden, hegoaldeadek, eta aurrikusteia. Beiran ze ikustean, han goi lainok, han lainok berago ikusten dituk, Bai. Han. Venga. Bi ordu bete dira ibiltzen hasiz geroztik.
eta erritmo bizia daramagu. Gero eta altuera garaiagoan gabiltza eta Portillonera iritsi aurretik, ikuspegi zoragarriez gozatzeko tarte txiki bat ere atera dugu. Isili goaz, Ritmo politen, ordia? Zer? Hori ote arrazoi? Bai. Ritmo polita guendak hau egin ipatzen hemen hasi. Itzegin gutxi eta konzentratu, pixu, pausun. Hasi izerutzen, Pasote, bai? ikerri ondo, guztonen. Aspaldi bili gabe, ezta? Goimenditan. Urte gehiagi, benetan. Bai? Urte gehiagi, mutiko eskolan ditazte posible. Segiko aldeu. Hori boliki. Gero kaitz iragarpena baldin badago. Venga, harrapatuz gaitzan da. Hemen eskubian kornisa, asuntoa txusin jarri da. Zuek segi hueiat ezatea, eta pentsature hueiatik. Ba, etxia grazi puta egin ordia. Hoi enaugonak kudeatzen. Puerta erdi jartu hori, kureatik. Mentxe lasa egon bat, kitxo, Buen Dios. Kontuatzea lehiz. Joder, Estarparen jo. hostia. Baina hostia, hemen izarret, hasi ekila. Ikusten Jongoikua. Hau joten. Ordu lordu da zeuke hau. Ba, lasai hartza eta mo hau. Txanda botzak ingo ditugu. Bai. 10 metroro aldaketa, honena. Oan arteko maldari pikoena. Bai. Azirako horro zitxon, hostia iztarretainoa hitzanen. Pixka bat kezkaten hazitan hau, eguraldiakin, Bai. Eguraldiakin argi. Ni esperantza horretxekin nintxetorren, Aber, goiza baire pixkat biztaz gozatzeko aukera izango teen uno. Josu, Baina ustea titxura, tankera txarra. gora iristeko arazorik izango deu, eguraldiaren gatik. Ba, bueno, sartzean gabiz belainora. Posetz mendian gomendi hori 3.000 eta ikusten dugu egun guzti eta pautu dauela. Orduan nik uste ja 3.000 metrora sartzen garenean, belainoan egongo garela gora arte. Kontua da izerik ez zibiltzen, ez da? Hori, Momentu salortatik hasi gabiltzen. Bai, ondo goaz. Garaiz, ondo, ordu garaiz. Denporaz ondo gabiz. Fizikoa izango da arazoa, beha denporaz ondo gabiz. Bueno, ni momentu oso ondo noa, Bai, ikuste dut Bai. Fuerte ikuste dut Venga, aguante. Ja, botilak. Ez etxi. Apa! Josu, hau da Portillon. Bai, hau Portillon superior da. Vale. Eta hemen zertzio, jetxira zelebre bat, eta? Bueno, aldapa apurret hau, 40 gradu, 35 gradu inguru. Arriskui badago men? Arriskue dau, krampoi bategaz estropezuitea da... Baina erori ezko aldegirik ez dago, ez dago, ez harririk, ez dago arazorik. 2009 kilometro. Hori da. Baina pixka jetxi eta gero ja, anetoko glaziarra. Ja, danagorantza, anetor arte, danagora. Transpiralegoa, Oztuin nauk, Bueno, hasiko gara mogitan, barriro be... Jetxira honek jozu etzeka sekretuik, eta? Ez kontuz bajatu, hankak ondo zabalik. Goikua erori ezkeo, beste aramaten dulako aurretik. taloia sartuz, oidek. Oidek arrazoia. Aupai. Hor jungoten iten? Bai. Aldozu frenau bastoiekaz. Ados. Irtu etxirrizta, Bai, ez dut ikusi, geho zon zuloa. Zertzen beran. Bai, propio horregatik unak, erortzen utzi. Bai, lasai jaisten da, ez dut ikusi zuloa. Venga, ante. Ega ba, orentxe 3.100 metro eskazean eta anetoko glaziarrean sartzear gaude, baina, begira, albiste txarrak, lainoa sartu da, eta ez da, 5 metro ikusten, parea. Bega, botella, eutxe horri! Mendizaleak aurrera, guazen mendigailurrera. Tralalai, leralera, tralalai, tralalai. Lalalai, lalalai, tralalai, lalalai.
Bai, badakiztu enun gauden. Non gaude, Anetako glaziarren, Pirinioetako handinetako bat. Hasi, ire burua nola irudikatzen. Hemendik urte dezenteta, urte batzuta. Baki, zesango nik egin? Eneokela ziur, eske eskulanak asko gustatzen zeizkiak. Nei bulegoko lana, gordena gailu, telefon, hosti, gorroto jat. Aitan abilezia eredatuit, Bai. haren eskuk eta oitxe dizkit guztoko, asike... Arotzeria eta hola. Arotzeria, bai, Aita askotan aipatzen dek. morratu utxaek eta bazekit, pena eman ziokela, erronka hontan, besemiekin egonen zizana. Bai, Bai. Aita dana iritsiteik, haman moguan, baina bazekiatoi. Horren aurra, gombidatuko diau. Bai noski. Ik baldek leku sekretu ikutunik, surfeako inoi esatezionik. Sahara Occidental. Ez esan gehiago, eh? Nei bizi gustoko jat. Begirada galdu zerun mugan da, antxe, pentsatzen egon, ire olatuan zain. Eta azkeneko negu hontan, ire biziko pena hartu dugu, ezta? Bai, Olatu handiena, aitortu berrazegat neharra inditela. ire bizitako olatuik handiena hartzeko zorian egon nintzen. Bai, eta ez ne bizitzako olatuik handina soilik, baizik eta munduko errekorra egiteko oain inberri dikena, Rodrigo Koxa Brasildarran olatu ura, Bai. ni neun itxon gehiago itxo iten, Bai. eta olatu ura markatu zitzaten. Iban, serieko hirugarren olatua. Eta ia neon une hartan. Bai, han itxion, Bai. eta kantatu zitxiguten, Bai. hirugarren olatu izango bala handina, Bai. nire entrenatzaleek, Bai. lehorretik, zek ez dio ikusten askotan, eta erabaki hartu nien lehenbiziko hanbila jutia ordia. Banitxekin oso urazala oso batxeatu jungo zala, eta arriskutxo dekela serieko lehen biziko hartzea, erori eskeo atzeko danak irentzteko aukera dakakelako. Eta gero itxas gainera irregularrago da holako, ezta? Bai, olatu hortan botan nindun, eta pixka zabaletit iran nien, porque segulako batxe pila zitzauden eta bukaran erori ninduan. Zorionez ja reskatadoriak ateintzitxen, baina hirugarrengo olatua esan bezala, handina izan nuen. Zenbateko hauen? 80 pies, hogeita bost metro ila. Hogeita Hogeita bost metro. Bai. metrokoa. Munduko errekorra galdu izanak neri hauanen olatua horre txikitu intzitzen. Negarra etorri altzan, nire begitara. Bai, Bai, eh? bai. Ja. Zifra borobila zuan, 80. Ni euneko zifra borobil bat guztoko jat. Horretxe mila joaituk egon. Ietortze izan hartuko jo, eunekoa. Ni urre bortean jaunak ikin, eh? Hombre, Bai, moton, eh? noski. Tratu da Aurten zera. hasiko nauk. Bai. Apnea egiten eta hasiko nauk ni. Ze, surfea lator. Ba, surfea, Bueno, Izan ipaz bernin, pare. bestela beste batek junai, eh? Te. Bueno, hemen txegoraz, leporantz, eta hemen ja malda handi zamarra dago, kontu handiarekin ibili behar da. Beste impresioa dezentekoa egiten duelako. Kontu handi. Beldurtutzea bizkat. Hor kaka hendilat, kiston malda zitxonian, kriston pika. Eta hauek ezatele, hor 200 metro olako aldapa, eta gero ze jodio, akabo iriak. Orduan, bera behitu ja, tenin ez ikusten, esan Ba, dira. ez aiz bakarri Eta indiat, ez du! Itxatxi nagoela, lapa moan. Hauen taktika batak izan dan. Ez errezan ez, olako aldapa zegoan hor. Olakoa, Eta pioleta zerratik ez dautera. 2000 zelako. Bai, Bai, hor, hainkekin bakarrik jatitzen. Ni laste atajat, eskubiko zorbalda eta hosti. itanak, Eta horra apoiatu, nire mega moen dio ibeltziak. Nire bai, nire tentsio puntuak intorren hau. Venga, Azken txapa. Hau, ikorina izaten dek ezta? bai. Beldurra pasa. Ba, ez grazi puta egin herria. Ba, oan ikusiko Hoi enaugonak kudeatzen, Bueno, oan ikusiko landu inberdia da. Venga, bazen. 3000 metrotik gora gabiltza dagoeneko. Anetoko glaziarra zeharkatzen. Hasi atzean geratu da, eta pixka bat urduritzen hasi da. Hasi dice, Naukik hiltzen, Ni malda pika eta txirriztin da, eske buru noitzekat. Bai, Karo, krampoik eginda neko seguruan, baina... bueno, lasai ezoa. Nitxian lasai, eta ikusi tenian hortitzen malda, eta hor pasabar genin repisa mierda dio. Ez dio, hemen ez gaitu etorrik eski pasateko,
Ez, a ver. Erdi jartu erbaek. A ver, ez den emedioa eta basekiato idekela, porque konbentzio eta ikuste izu ezuei. Buelta erdi jartu erbaek, gureatik. Hemen txelasa ion, kitxo, Como en Dios. Hola, atian gehatu? Jodi utesiak, hor dira, baina... Enintxo geroso, eta belaino puta hostia honekin, ez dit ondo ematen, eta beldurrak handitu iteituk, estaltzen dek, eta ez dena okerrenak imaginatzizkit. Nik uste, ondo gaukela. Zentratu pauson bagarrik. Ire pauson, pam, da. Elkarren arte jugu baituk. Ja, hortatorri gaitu, no? Nire gure artean joan. Lasaia jugu baiz. Bai. Bera, gauza bat ingo jabiritzen bazaizue. Josu aurretik, nik Josun atzetik, hasita eu. Konforme? Beka, sentitzen baik... Eskibola, bulta erdi jartu eta pakiai. Ez que ja belauna sartzen azten haukenen da denen... Belauna edarki zegator. Bai. Animo hasi. Segit. Hortxe gatxek, Ba, ebasegit bertan dola. Venga. Ez que, oantxe eman dizkiten pausok, kriston insegure eman dizkit. Jo, bagoan eman ditu 3-4 pauso, baina konfiantza handirekin. Ikustek behintzat. Ba, eskerra, ni neu bildurra. Segurtasun falta bana baritu dela, hosti. Ba, bildurra ez ezai ibili. Hola, ez zekit. Pasa, fantasmak arrotzen hasi naizela. Hor, lehenago justu tramo batian esan diatenen, hemen txirriztin eskeo. Ba, hoa bera. Hor hasi nau ja pixka fantasmak jaten ematen, nire beldurrei. Eta bain berriz, izan pika ikusten nien horre pika, eta belainoa ja sartu egenean ja guztiz. Plak, berriro blokeo txiki hori sortu zaia, edo esan dian, blokeo arez, baina graziputek ez itxaniten. Bakizu zer probau aldogun, soka ataraten, eta sokan bidez beste segurtasun puntu bet eukingo dozu. Guruzu probau ia holan kapazazaren. Sentitzea toi, eneokela medi jonta bendikan nahiko ine. Esan dako, erabaki zurea da eta buelta emon behar badugu, gutariko bat bajatan da zuez, o talde guzti bajatan gara. Eta bueno, ni proposatuten dutzu probetea, beste zatitxuet probetea sokagaz, sardinez. Kontu handiarekin ibili behar da, beste impresio bat ezentekoa egiten duelako. I eritzen gain, nire taldea salti markonik. Eta hirortzen baiz, gire taldea. Zeiat, ez diat garbi ikusten. Bertigo puta hostia bek eta... Nien nien espet pentsatzen kikildungo ninduanik, Eta hostia, guan nikane... Toki puñeteroa, Gero toki bihurria gero zatorrek. Jo, ba, eskerrak. Atakazutzuk soka duzu? Bai, Jon, etorriko zela nik ez, hasi. Venga, ba. Neitak oso ondo pasako, eta kuarrilakon baten bateke, bai. Hoi zeurun, Arra pixka daldeka, jotio, pixka daldeka. noski bai. Momentu historikoa, hasi muniain, kikilduta eta beldurtuta. Gero sartukoa ez, jota 20 metroko olatu tarten. Bai, haude. Kuriosuak, porque bertigu ere bai, ez ziak ematen olatuan gainean, olako mostrotan. Balkoin bai. Alperriek. Dela, hostia, nola lantzia dakaken ire... Norbea bere tokin. Momentu honean konturatu gara. Siniztu moraldian. Zeitun, ni sortutako fantasma manak, Bueno, hau bakizu, ezta, sortzie. Orduan joango gara, distantzia izingo da, hau, bale? Ados. Hain gutxi, Bai, orduan, bota atzera. Lasai honak zara. Eta zorraldatzea, hola. Bai, para, ya botako ditu. Hola. Esoa, senyora. Bale, geuse bat, hasi. Soka egon behar da beti tenso. Ados. Soka tenso ez badau eta jauzte bazara momentu honetan, eroango doztezu. Soka tenso badau, eskoa, senyora. Vale, ados. Zatenia, hostia. Ona nau kudeatzen ere beldurrak, baina hemen oso dezeroso eta... Gara, ne pelikula montatzizkit. Hau ez da ditu, hemen, eroiarren ere, urrutia zaizungo, beldurra nahiko edarra zeok klabatzeko, baina ala eta guztiz, Lehen esan dit, behan duen etorri gonea, behan duen etorri da. Desde luego. Bela, ibia, hau. Hau pasa baino? Naio, leheno pasaizkion aldapa puta horieko lagora tira jauna, jendeak kejatzen egin hoi. Naio hoi binda berriro.
Nik orduan zein goi, beti ire urratxak pixkat ire ritmo hori mantendu, besuak tentsioa mantentzeko. Izentitu horre, zakupa eta pixka. Ia ba, mama horreko azkeneko metrotan goaz, malda hundiak, eta hasi badirudi pixka bat lasaitu dela. Hasi, hobeto? Bai, Bai, ez da? asko zeo beto niek. Lasario sokakin, ez da? Bai. Bueno. Ia, mamara aldea hartzeko, amorratzen hau. Nola eken burua, Teila hostia. Venga, kambioetan, ontxe, pioleta, mendiko partera pase dozu. Ia, txakur eskelarena, dena arkakuzo. Orain elurra hasi du, Baldintzak, tontorretik zema eta gertuago, baldintzak, gero eta kaskarragoak, orduan eta kaskarragoak. Hau ez da larritzeko, ez da mutileak? Ez baino serioa, bai. Baina serioa. Bai. Honek esan nahi du, moitu inber deula. Bai. Alore, gaude gora-goran, Hemen eskubian kornisa. Goan jarri bide txusi batzuk jarri da. Zuek segi huellat ez atea, ez da pentsature huellatik. Sekula huelatik atera ez, Guain ja ez. Beste bain ere, Josu Gaiurra, estrek. Horiek eta! Gaur bai! Hore, badik estremetik, ez da? Joder. Venga, al lío. Sokara lotu ondoren, hasi pixka bat lasaitu da. Hala ere, ibilbide osoko lekurik bihurriena dugu aurrez aurre. Mahomaren pasabidea. Lainoak ez digu ezer ikusten uzten, baina ertz honen alboetako amildegia gogora ekartze hutsak, hankak dardarka jartzen dizkigu. Zen izango prozedura. Josu ya dijo asikin, nintzuki jomunez. Vale. Elkarrik ungo gea, soka motzen. Vale. Eta gu zapaltza dulegun, zuen zapaldu. Iero itzen bai, nire estaldea sartu berdunik. Eta hirortzen baiz, nire bestaldea. Oiek. Puta zoria, harra jotzen edo. Bale, eta honek etxea grazirik egiten, nire natxo deno ibezela. Ez gene etzea. Aurrena pikote bat gero bestea? Bai, bata beste batzetik joder. Ba, ni etzeka garri, animatzen nahi naukuen no ez. Garri zeka nahiko nikekela, eta eske hortxe ikusita gaina aldatu nahi dit. Baina baina buta eken datu horre eta nire hortze banauk izalto bestaldea eta Hala eke, txikititzeak. Harri adirin arren, oite inberdana. Albotara ez begiratu behar, ez da? Ibediatu berdek, ire metro jarratua eta zapaldu eta anunen du eskutik. Bale. Frin hori zertarako hartzen? Azpare. Beldurra osartzen bat zaigu lortu behar baldin badeu, beti uki Blokeo bat sartzen bat zaigu edana delakoa. Bueno, karriztak orduan. Ba, nahi gogan juntzaiak, Nahi farraiteko gogan juntzaitu. Bai, ni birri fartxoak initxo, baina... Soka motzen, ez da? eske aurrekuak ingonpa eta hau txakellak, ua txakellak, Hau da, nahi mendik gehi gustatzen egin terrenoa. Itzol, ezeiako izan. Bai, laprast egin da akabo? Bai, baina horregatik kuntuzun behar gelako, ez zile azkar jun. Horrezti balio hostian saizoia egiten. Ez zio galtzeik. Ose, hemen lasai egin bartek, bestela alparrik. Gailurra ekstrem! Bai. Hauxe, ekstrem. Eka behin dio. Hemen kontu iketziok, Etzio, kontu Telebistan da zean da, Metro bete etzeo eta pasillon. Zenbatzeo, erorketarea eta erorketarea. Porque ez dia, leheno asoma deno horrea eta ez dia, ondu ikusi, Zaten batzute, esarri. Txakur baten moduen, soka tenso, esarri. Ba, hola nizitea, bale? Ados. Eta animo, disfruteu. Nire... Etzekitat, Hainau animatzen, baina... Nire sartzen, nire honek biak ematen ziak. Ba, justu hortaz egin duan, konfiantza kontutaz, eta honi esaten egin duan. Ni txosoenak bateatzen, benetan ezautzeztiaten norbaitekin. Normala da, Normala da. Bale, pasabide oso erresa da. Oso arriskutsua, pasue, astiro emongo guz, eta hankak zabalik. Eta arista estutzen danean, gravitate zentroa bajatuko dugu, bale? Eskara jango tente holan. Gravitate zentroa bajatu, apoiau behar bagara eskuegaz, apoietan gara bai. Bale? Hartu beharreko erabakia ez da erraza. Leku benetan konprometitua da hau. Eta ia neurri berean sentitzen dugu, gailurra zapaltzeko ilusioa eta buelta erdi hartzeko gogoa. Ez hartu pioleta hemen, bale? Zerratikan? Eta behar baina. Hobeto. Violetik gabeto? Jode, cabrón, ja, zer Iska gertuatu gaituk, hartze panorama hau.
nik iten duten bardin egin biozu, bale? Hemen ezin da estropuzin. Hori da. Zer oso? Nagoaz. Zeiat, ez diat garbi ikusten. Igual bera nebilekelako alde batea eta bestea, baina... Probauko dugu bloker arte, ia zelan ikusten dugun. Bestela beti buelta ingeinke. Niniak ia izere biztza, bale? Ega. Nik bildurtzen azten banaiz, ingotenaek, jetxe, bale? Bai, ikimaren. Nere arreta bakarra izango dek, Hankak, ire hankak, ez estropozein. Vale. Zapaldu, fuerte. Pixka makurtutaniak, Bai, oso ondo. Ze, paso haudek kaskarraz, da? Hau Haudek lauketa pasako banu? Ez zutiko, Ondo heltzen di garrokak? Bai. Heldu, hoi degra. Ibon eta Itzol pase daurie, proposamen bat iten dutzut. Lehengo bloke horretar arte joan, ia zelan ikusten zaren, eta espasara ikusten apurrete blokea egiten basara, buelta egiten dugu. Eta ondo basoaz, jarraitu egiten dugu. Ados. Bai, Ez egia da, eske, kauin dio, nien bertigo puta hostia bek eta... hori bai, ara bagoaz, konbentzi dute, Guztiz. Horratik, eske ez di nahi erdi moduz jo. Hemen Aitzola ber. Hemen pausua ezia garbi ikusten, Hor jarri hanka harri koskor hortan. Ezkerra, Bai, hemen. bai. Relajatu eta beira. Gustak ze polita. Vale, oidek. Vale. Heldu hemen eskukin. Hemen itxego ja, ni horra jogo nauk, eta gero atzetik etorriko ez. Zergatik begiratu arazi dudak. Enfrentatzeko Bai, ez da hori honaek. ire beldurrei bai. Bai. Eta zora garria, netzako... Beira, Jon! Hora, Jon, gure kamara. Eskerrik asko hoxe egiteatik, gara. Amildegira, hola behiratzen, Bai, Zeintziak, Bai. Toan, uan laseitu ina. Nik gauze beti urrunetik ikusita txarra biziten da. Gero momentuen bertan zeuzenean, normalean erreza biziten dira. Eta horrea imerra eta segi. Jode, neharriteko gu eta zagazik, ostrai. Gaztaina azpin, neharriteko gu azegakela esaten. Eta guainik, erantzuni, erabaki definitibo hartu berrit, ezta? Amendikan. Hostia, hau. Ostrai, hori impresio egite. Apa ibon. Guantxe, esetza, gehiago neok, bai eskua baino, Bueno, lasai. Oso ibon. Hori, zona, hori zein dute. Ya está. Estipate garbi ikusten. Oso ondo, Zemuzago, haxe herri konfiazak, Ai, ire komentaioa bendik entzundia eta pedo da moztuziak. osua. Are gehiago, ne harriteko gu azegat. Esan dira, bueno. Ba, ez egit, ez di garbi ikusten. Animatu! Eta belauna pixkak ikildu itez aizkia batzutan. Erabakia baetzkua pentsatzeitenen. Baetza fortzatu hasi. Ik erabaki nien aukin horre baino. Azkeskasko joditzeziak. Hasi, etorri! Etzeik inoiz aztuko eta. Ozemak, porrulatza. Bai, beha guztiz, ez? Danagaz goaz, konbentzi dute. Zuk ez igirri presiñoa, haurik esaten dutzuena, zuk eukin behozu argi. Bale, bestak esaten dutzuena, edo nik esaten dutzutena, zuk eukin behozu argi. Eta nik esaten dutzut, nitan konfiao eskero lortuko dozule. Beha, zuk eukin behozu argi, ez? Basekiat alditela. Ez taldeko presiño hori... Ze puntu daño nahi dia torreatira, hostia, ez bana gain... Zekat gaitasun hori, gestio ondo eamateko eta benetan disfrutatzeko. Ondaz. Ni hori garbi zekat. Hori fijo. Disfrutoko jat, gero gesten eugenia da... Batzutan sufrimendu puntu hori be, gero disfrutetan da. Basekiat. Bakizu. Makina erazotan Ondo dakizu hori, ez da?
baina, la hostia. Asier, ikadut hasiok. Guazen baga gora. Bai, Venga, guazen baga gora. animo. Vale, Aupa moniai la hostia. esan dako, Venga, vale? hasi. Ba, lasai, Bai, Bai. lasai bai, atenso, vale? Orduen, hankak zabalik, importante. Vale? Venga, oso ondo. Fuerte zapaldu. Me cago en Dios. Ze bai? Bai. Venga, hau pasi. Oso ondo. Oso ondo. Fuerte zapaldu, suave, suave. Vale, momentutxu betor, vale? Vale. Venga, etorri. Pausuak zuzen oin? Bai, ontxe lasai, seguro gauz bitu. Jauzi eskero ez dago arazori, bale? Vale. Hoi beste kontuak. Suave, Hasi, oso suave. Venga, friena soltau duzu, hasi. Hanka bera. Suave, hori eta. Pasuek orau. Hori, sarrite, oso ondo. Geldi hor. Hemen holan paseko zu, bale? Vale, hau. Eskuina. Oso ona, artista. Torri ona. Artista. Hau ez denen edilua, lasainioak, baina. Oso ona, hau pasi. Venga. Bueno, Euskadi la hostia. Hasi! Ze, treunea! Gailurra estrem, hombre, ez que kio pentsatu jati. Gailurra estrema etorri nauk, eta zein diat esan, gailurra estrem erez. Ez ba, zapaltzen. Baina ez trenpenetakoa, Estrema, Jode, Bolo mutila! Guaingon bai. Jode! Itzo! Esarka. Ona. Josu! Ike, Oso ona, oso ona. Buriak! kokoska. La Hostia. Ire komentaioa sekula etzaiak gaztuko. Zein? Neharra inedia, doain. Nean? Malkoak irtentziak? Malkoa etorri zaiak? Ba, malkoa ikusi banin, iran maigoko baina. Baldak izan diten, ona izan diten. Hortxe. Begira, Ibon. Begiratu dit, eta antxa. Amilde egitea 0 metrokoen. Itxak. Gorakua eta... Bueno. Arri bat bota eta entzuteako lokartu. Ondo. Zer ditu zeik aventura? Ondo? Gailurra estremen? Jarria, asko gozatu ja. Apellidoa abizena ekstremen, ondo jarri jaldo, edo ez da? Desde luego, ni uste nian faltxeo gehiago ingo benila, no legetzeka faltxu gehiago, me cago en Dios. Munien, zera, toki, biurri gaiatu aurretik akainik da. Gaur ikusi diau, hasi muniain ikaratuta, Bueno, gazten azpire bai, Nik uste nien honek hau entzara ikatzen. Epa! Krampoiak eta historia horiek ez, baina gainontzeko ikusi prepauta etorri nago. Hau itxetik, gari bateko mendizale bezala, Bueno, zezango ja, gura galurra estrem, Bai, gura galurra estrem, Olaxe urte askuan, egon gaitezela tano. Eta zuek eta tano. Osasun harrakin da tizuko zeharrakin. Gogorme? Proba itazue, bizitzan, esperientzi horrik, pena meziduta. Anetoren tontorrean amaitu da gailurra ekstrem. Kilometro vertikalak, muturreko mendi igoerak, estropadak, mendi maratoiak, gorputza eta burua mugara inguratu ditugu askotan. Esperientziako gorrak bezain aberazgarriak izan dira, eta gordin sufritu badugu ere, unea aztezinak eta lagun bikainak topatu ditugu bidean. Bakoitza bere zoroa komendarabil, gu behintzat bai, neka ezinak gara. Bizi-bizirik gaude, eta aurrerantzean ere, alakoxeak egiteko asmoarekin gainera.